Eta gaurkoan Iruñeko Aldezarrera joanen gara, izan ere duela aste bat gutxi gorabehera inauguratu egin zuten memoria historikoaren bulegoa, eta bertan lanean dagoen Nerea Perezekin egoteko aukera izanen dugu gaurkoan, arratsaldean eta ongi etorri Nerea. Arratsaldean. Bueno, esan dugun moduan, denbora gutxi aramazue bulegoarekin hor informazioa biltzen, konta iguzu noiz izan zenuten inaugurazio eguna eta nolakoa izan den lehenengo aste hau. Bueno, ja martxan jarri ginen hilabete hasieran, maiatzaren 2an, astelena zen, eta jarri ginen martxan, hasi zen nolabait jendea etortzen, baina publikoari aurkezpena eginta hurrengo egunean egin zen maiatzaren 3an, asteartea zen. Eta orduz geroztik, ja martxan, nolabait oraindik lan antolatzen eta martxa hartzen, denbora gutxi delako oraindik, baina ja lanean eta gogoz. Gero kontatuko iazu pixkat zer den egin duzuena, ze informazio bildu duzuen, baina hau guztia, bulego hau irekitzearena noren proposamena izan da, nola iritsi zarete zuekara? Iruñeko udalak onartu zuen, mozio bat onartu zuen, frankismoaren krimenen aurkako kereila bat aurkezteko, ez da? Eta orduan, hori martxan jarri zenetik, kereila horren inguruan eta kereila hori aurkezteko, txosten historiko edo historiografiko bat egin behar zela ontzat eman zen, eta udalak hitzarmen bat egin zuen Nafarroako Unibertsitate Publikoarekin, eta hitzarmen horren ondorioz bulego hau ireki zen. Txosten hori egin ahal izateko, errepresioari buruzko txosten hori egin ahal izateko, informazio gune bat zabaltzea edo informazioa biltzeko gune bat zabaltzea hobetsi zen, eta orduan, konbenio horren harira bulegoa ireki da, eta gu Nafarroako Unibertsitate Publikoko ikerlariak garen heinean, bertan lanean gaude. Suposatzen dute, badago jende asko frankismoaren inguruan ikertzen eta aztertzen dagoena, baina espazio bat eukitzeak baduela bere garrantzia, ez? Azken finean hor izanen duzu topaleku bat informazioa eskuratu edo eman, edo hortan lanean diharduen edo norentzat, ez? Batez ere da, zuk esan duzun bezala, bilgune bat, ez da, azkenean erreferentzia puntu bat izatea eta horren inguruan hitz egin informazioa eman edo informazioa jaso nahi duen ororentzat erreferentzia hori izatea eta gure gana etortzea, gu hor gaudelako jendea laguntzeko, jendeari harrera egiteko eta gurekin langidentzat ibilene badute, hor gaude ere haiei harrera egiteko. Aipatu duzu Nafarroako Unibertsitate Publikotik zaudetela, nortzuk zarete zehazki bertan lanean zaudetena? 3 pertsona gaude lanean. Badago bulegoaren arduradun bat, bera Gema da, eta bera dihardu hor jotake lanean, eta orduan gu unibertsitateko ikerketa taldeko kide garen heinean, bertan gaude ere, bera laguntzen, eta nolabait lan honi bultzada bat ematen, ez da. Gai honen inguruan lehen aldiz zaudete ikerketa bat egiten, edo aurretik ere egin dituzu beste ikerketa batzuk gai honen ingurukoak? Memoria historikoaren inguruko ikerketa taldea gara, eta gai ezberdinak ere ikertu ditugu, nik adibidez frankismoaren garaiari buruzko tesi bat egin dut, orduan, hortxe gaude. Beraz horrek laguntzen du ere, ez? Bai, noski. Honetan Esperientzia izatea, eta gaia, kontestua eta ezagutzea, ezinbestekoa da, bai. Osongi, horretaz gain, badakigu oraindik denbora gutxi daramazuela hor Mercaderes kalean, baina aipatu didazu lehenengo egunean bertan gerturatu zela jendea, ez? Testigantzak eta zuei kontatzeko. Jendea badator, bai informazioa jasotzera edo bai badakielako zer dagoen bulegoan eta nahi duelako bere ekarpena egin, ezta? Normalean etortzen da jendea lehenbiziko momentu batean informazioa eskuratzera, ez? Jendeak entzuten du irratian edo irakurri du egunkarian, eta orduan, badatoste esatera, zer egiten ari zarete hemen, edo zer dago hemen, orduan, normalean
guk azaltzen diegu, proiektuaren helburuak, eta, bueno, eta normalean hortik ja harremana sortzen da, eta ja, bueno, prozedimentu guztian martxan jartzen dugu. Badago jendea ja badakiena zehazki zer nahi duen, zer esan nahi duen, ekartzen du dokumentazioa edo, eta orduan ja hasten gara lanean jende horrekin, ezta. Baina, bueno, gutxika jendea dator, eta hau ezagutzera ematen dugun heinean, eta geroz eta jende gehiago honen berri daukan heinean, hau zabeltzen den heinean, espero dugu jende gehiago animatuko dela eta jende gehiago etorriko dela. Orain arte informazio asko bildu duzue? Bai, gainera, bueno, gu ardutzen nahi dugu frankismo osoa daukagula izpide, ezta? Orduan, momentuz egia da, gerturatu zaigun jende gehienak gerra garaiko eta gerra osteko testigantzak ematera edo gerturatzen dela. Bueno, baita ere daukagu beste tarte kronologiko hori frankismoaren amaierara arte, eta orduan ere represioak jasan zuen jendeak, etor dadila ere esan nahi dugu, ezta. Orduan, baina, bueno, bai, badator jendea, ari gara informazioa biltzen, guk egiten duguna normalean da, bueno, bai dokumentazioa jaso, errepresioaren edo errepresio horren berri eman dezaken edozein motatako dokumentazioa jaso, argazkiak jasotzen ditugu, edo jaiotze ziurtagiriak, eriotze ziurtagiriak, edo edozein motatako kartzel espedienteak, edo garrantzitsutzat jotzen den dokumentazioa biltzen dugu guk espediente batean sartzeko. Eta normalean gero ere elkarrizketa bat egiteko hitzordu bat ematen dugu, eta testigantza, ahozko testigantza hori ere jasotzea gustatzen zaigu. Orduan elkarrizketa bat prestatzen dugu, eta elkarrizketa egiten dugu eta grabatu egiten dugu, testigantza hori ere espediente horretan sartzeko eta guretzako informazio iturri aberatsa izan daitekelako. Gainera, aipatu beharra dugu, Nafarraren kasuan mintzat, 3.000 pertsona baino gehiago hil zituztela gerra garaian, eta oraindik asko eta askok ezakiten non dauden, hor badira datu asko oso aberasgarriak izan daitezkenak, agian familiako senideek aurki ditzaten, bere familikoak, zeren badakigu oraindik hobi askotan jendea dagoela eta ezakitela nun dauden, Horren arira esan nahi dute informazio asko eskuratu daitekeela, Azken finean zuek biltzen duzuelako sakabanatuta egon daiteken informazio asko eta, esan nahi dut alde horretatik. Bai, hori saiatzen gara, gero, komplikatuago edo errazago izan daiteke, baina bai hori da gure lana. Gure lana da informazioa biltzea, informazio horren bila etor daiteken edo norri lagundu ahal izatea, eta baita ere nola ez, pertsona horiek ere badaukate euren ekarpena egiteko, eta guretzat ere garrantzitsua da, zentzu honetan senideek izan duten memoriaren transmisio hori jasotzea, eta haiek ere nola bizi izan zuten gerokotasun hori eta nola bizi izan duten hori ezagutzea. Orduan nolabait elkarrizketak eta harremanak horretarako balio du, hartu eman bat izateko. Haiek etortzen dira informazio bila, baina haiek ere euren bizipenetatik eta euren esperientziatik informazioa ematen digute guri. Orduan bai, zuk esan duzun bezala nolabait sakabonatuta egon daiteken informazioa biltzea izango litzateke helburu bat, eta hori zenidei eta lagungarria izan daiteken heinean, aldugun guztia egitea. Informazio bilketa guztiarrekin zer egin behar duzu, zein da zuen helburu nagusiena? Bueno, helburua da udalak eskatu zigun txosten hori egitea, errepresioari buruzko txosten bat egitea. Gure asmoa da, errepresioari buruzko txosten bat egitea, baina zentzu zabalean. Horregatik ere, deialdia zabala da. Igual, errepresioa saritzen garenean, beti pentsatzen dugu, zuk esan duzun bezala, erailda izan ziren pertsonak, baina frankismoa oso luzea izan zen, eta frankismoan gertatu zen errepresioak forma asko izan zituen. Orduan gure helburua da, tarte luze horretan eman zen errepresioaren harik eta irudi edo ikuspegi osoena eta zabalena lortzea, ezta? Orduan, noski, eraildakoak izan ziren pertsonak, gartzelaratuak izan ziren pertsonak, baina gero aurrerago ere, ez dakit, euren lanpostuetatik kaleratuak izan ziren pertsonak, genero errepresioak bizi izan zuten emakumeak,
nolabait torturatuak izan zirenak, atxilotuak izan zirenak, eta nolabait errepresioaren ikuspegi oso hori lortzea. Eta horrekin txosten bat egin nahi dugu, eta txosten horren emaitzak ezagutzera eman. Gainera esan beharra dugu, aurten 80. urte hurrena betetzen da estatu kolpea eman zenetik, frankismoak hamarkada asko iraun zituen, baina esan beharra dugu hori azken finean agian datu horiek ez, ahalik eta azkarren jaso behar direla, zeren azken finean lekuko batzuk oso adinekoak dira ez, eta agian presa handia dago ez, datu asko biltzeko. Azken finean jende hori hiltzen ari da, oso zarra direlako. Noski, bai. Eta urte asko izan dira, urte asko, jende asko gai honi buruz hitz egin ezin izan duena. Nik uste dut ere denetari dago, baina jende asko hitz egiteko gogoz dagoela, eta horregatik animatu behar ditugu. Bai zuk esan duzunarengatik, denboraz berandu gaudelako, berandu goazelako, esan nahi dut, egun hauetan entzun izan dut berandu hau, zeinen ongi ez, ospatzekoa da alako ekimen bat egotea, baina berandu dator. Orduan, bai, ahalik eta lehen behar bat, nik uste dut behar bat delako jendearentzat, behar duen jendearentzat, eta baita ere, ahalik eta azkarren bildu behar ditugulako alako testigantzak, ze azken batean galduko dira. Ongi horretaz gain ere, ipatu beharra dugu hori, isiltasun hori zuk uste duzu gainditzen ari dela, zenka badakigu hamarkada askotan jendeak ez duela ezer esan, beldurragatik, isiltasun handia egon dela honen inguruan, ikusten duzu agian jendea geroz eta gehi animatzen ari dela kontatzera, frankismo garaien gertatutakoa. Nik espero dut baietz eta uste dut baietz. Nik uste dut badagoela jendeak behar hori sentitzen duela eta orain aukera daukala aprobetxatu nahi duela. Nik uste dut ere badagoela jendea oraindik gogoratu nahi ez duena, asko sufritu zuelako, baina nik uste dut badagoela jendea ekimen hau gogoz hartu duena eta itxaropenez hartu duena eta hitz egiteko gogoa daukala. Honen arira pixka bat agian ere ikusi dezakegu omenaldi ezberdinak eta geroz eta ekitaldi gehiago ere egiten ari direla, ez? Nafarroako herri desberdinetan, gainera udalen aldetik ere hainbat eta hainbat gauza egiten ari dira, ez? Hau dena nola ikusten duzue, zuen bulegotik? Oso positiboa, ez? Gizartearen ahotan dagoen gai bat dela, interesa sortzen duen gai bat dela, eta horren beste omenaldi izatea eta behar kolektibo baten sintoma da, ez? Orduan, horrek adierazten duen ikuste dut gure lana beharrezkoa dela, eta orduan guretzat ere da nolabait omenaldi guzti horiek adierazten duten behar horri erantzuna edo sostengoa emateko lan bat dela. Horregatik guk ikusten dugu horren beste omenaldi eta behar hori badagoela eta gure lanak badaukala ekarpen handi bat egiteko aukera. Horretaz da nola pixkat bukatzeko, baina Nafarroa mailan ere hori herri batzuetan sortu dira memoria historikoan lanean diharduten taldeak eta esan nahi dut herritar xumeak ez, aritzen direnak honetan lanean eta informazio eskuratzen, horiekin ere baduzue harremana eta elkarlana Nafarroa mailan? Bai, azken batean mugimendu memorialistan elkar trukaketak daude eta elkar harremanak daude, noski. Eta bai, badago harreman ona eta elkarlanerako prest gaude guztion artean gaia aurrera ateratzeko, ez? Orduan, zentzu horretan, zu komentatu duzun omenaldian, jendeak bat egiten du, jendeak elkar ezagutzen du, eta jendeak harremana egiten du, mundu honetan gabiltzan jendeak harremana egiten du, ez? Orduan, haien ekarpena ere garrantzitsua da, ze haiek ere bideratu dezakete lan hau sostengatzeko indarra, ez? Orduan ikuste dut harreman hori badagoela eta harreman hori izatea garrantzitsua dela. Bukatzeko, norbaitek interesa baldin badu zuengana gerturatzeko, Mercaderes kalean zaudete, baina ze zenbaki eta ze ordutegi daukazue? Mercaderes 11 zenbakian gaude eta daukagu goizez eta momentuz goizez eta arratsaldeko ordutegia. Goizean 9:30 ordu bat eta erdiak arte eta arratsaldean 5:00 7:00 arte.
Oso ginera, bueno, ea informazio asko eskuratzen duzuen, nahi duzuenean gonbiatuta zoete xaloan, eta ea, ze txosten egiten duzuen, eta hori, ea jende asko gerturatzen. Bai, eskerrik asko zuei. Zuei. Eta zuei ere eskerrik asko eskainitako arretagatik, arratsaldeona pasa eta bihar arte. Mila 1960 estafeta kalean Bodegon Sarria. Era guzietako kazuelatxoak, razioak, iberikoak, pintxoak. Berrogeita 10 urte Iruñeko Alde Zaharrean, Bodegon Sarria. Ardiarana gaztandegia, Bertizarana bailarako mikroklimaren eraginpean ondotako gaztak. Kamiku eta Ardiarana. Gazta ona maite dutenentzako zapore usain eta testura ezin hobeagoko produktuak. Konsumitzaileen errastasunerako formato eta tamaina ezberdinetan komerzializatzen dira. Ardiarana gaztandegia Legasan ahaztutako zaporeak berreskuratuz.